Ziaztu beldia naiz, Sakana kooperatiba enpresakoa, eta Sakana 1975 garren urtean sortu zen, beraz 50 urte bai egiten dugu, eta betidanik omen da Sakana eta GH-ren arteko erlazioa. Erlazio hori heldu da guruaren beharra, guk guru handiak erabiltzen ditugu, eta bere garaian bai, handiak zian. GH-ri eta GH-ko familia handi horri orain bezala segitu ezaten, mundu mailan bai oso potenteak dira. Beraiek transmititzen duten gertutasuna eta kontinuidade hori eta produktua oso ona egiten dute, eta gertutasun horrek handiago egiten du.